alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, gaur ez da saio normala, gaur saioa normala ingo dugu. Normala indugu inoiz. Ez, inoiz, baina gaur saio berezia dakargu, gaur deabrua bi saioa egiten gabiltza, eta honetarako itzakien edo, beste gidei mota bat egin dugu ere bai, beste bizkarrezur bat emango dugu saioari, baina zer modu zatoz? Ni oso ongi nator, oso ongi bai. Txanegia. Gratordik hartu zu kafe bat, bai. 2 litrokoa. Jama, zer gertatzen zen kafeakin. Era bat izorratua. Ez, tripak ez dira, da, ematen dit, ez da ansiedade, bino, ansidadean nervios en el estómago. Aurrekari bat bezala. Bai. Osa, nabaitzen dut. Joder. Ze ondo. Eta ez dut ikasten, eski gustatzen pila bat kafia. Osa, lehenengo, txiki-txikitatik angoatzen dut adibidez, izozkian zaporea kafiana txikitatik angoatzen zitzea dela. Eta igual juten ginen eskolakin Endaiara goiz pasa, juten ginen, izozki denda batea, izozkiak erosteatan hilotxa maten zian kafia eskatzea. Jo kesez maturtan itun. Claro. Osa, eta ez dakit, nire buruan zen ezin nula eskatu duen gauza zela, nire kafezko gustatzen zitzean. Niri etxean kafean ezin haute, esango nuke. Txikitatik amak usten zian bere kafesne zopak hartzen, hola pixka bat, eta ero segituan hasi nintzen hartzen di kafea txikitan, igual, 2 urterekin edo, jade behatzen sartzarekin, igual kafesentxe bat ez, goizean hartzen nuen egiten. Eta ondo juntzait ondela 2 urte arte, hau da, izan dute kafearekin 20 urteko trajektoria nahiko hon bat, eta batean bidea okertzen hasi zen, eta ansietatera arte okertu zen, hortaz erakin nun kafeari aio bat esatea, baino lehen aska gaiteza. Inoiz arte bat esatea, eta listo, eta gaur egunez hartzen kafea, eta bizitza, bentsate tripak eta emozioak beto dazkit, ez bakarrik kafeatik, baina kafe guztiak asko lagundu izan du. Oaintxe gatetu gaizu zemon zauden, bino, nik eske kafianakin ezin dut, nire ama zen kontrako, ni ze hongo nintzen, ja 14 urtekin edola, igual izabakin gozaltzea jun txokolatekira, eta nahizu kafia, eta ikusten zian izabak aurpeian nahi nula, eta baina eski amak ez dituzten, eta zein porta metxame, ama ez da hemen, eta lehenengo aldiz jo nintzen nire lengusuakin galizira, pues nik izan nitun 12 urte, eta nire lengusuak 10 aritzek, eta amonak gozaltzeko, zuen aitona eta amona behaien karabanan, eta gu beste karabana batian, eta gozaltzeko elkarrekin gozaltzen genuen. Eta amonak eskintzen zigun kafesnen katilua gaina handi bat, eta gu pozpozik. Claro. Nire lenguzu atxibatu nintzen, beha, inuxente momentu batian, nire amak, zererak erostea guatzak izertze, claro, kanpina zeon bakizun daun. Eta juten ziren superra, ja herrira bezala, gauzak erostea. Eta ea zerealik nahi genuen, eta gustatzen zitzaigun asko bat txokolatia zekana. Bai. Eta ni disimulatzen, igual hobeto ezakizero galletak. Eta aritzek santzun joan, nola hartuko dugu txokolatiakin kafiakin astuta? Ja raro gelditzen da, nola kafi hartzen zutela? Ama! Bere amari kriston bronka. Bueno, kafea gora eta kafea beira. Zer modu zaude? Bai, ni ongi ja esan dute, ondo, gustora pozi bizitzan, bai ez dait, guzti ondo da. Esango nuke, ez da lauza erez guziz de arraxa esaten, bai, ondo nago. Kentzen denbora, igual edo loa, ez dela hainbeste egiten, nahiko nun beste egiten, baina tira, ondo esango bai. Eskerrak duzun kaferik hartzen. Bai, eskerrak, baina kafe gertu da, zeren, entzute ditute beste, gureak ez dien beste podcast batzuk ere bai, eta nator gomendatza bi podcast, bat da Kafe Kyoto, dala podcast politiko bat, eta oso interesantea, tipo argentino bat egiten duna. Entzunitzen oso interesantea. Da, densoa batzutan, baina eta oso ondo planteatu daude gaina, bideoak eta YouTubeen oso ondo planteatu daude, eta como lehenengo parte teorikoa, eta ero gaina konklusio matizu, eta como ez, gai baten ingura 15 minutan, gutxi horera, pum, matizu horren bilekara bat. Eta gero, nator beste podcast bat ere bai zehatzera, gomendatzera, kasu honetan uruguaxo batena, eta izena du gastropolitika, eta egiten du gastronomiaren bitartez politika kontatu, da oso interesante, eta horra dibez, kafeteran inguruan intzaten du, kafetera Italia eta futurismoan inguruan oso atal interesanteetan. Orduan bi gomendio. Baina, agian obrena hastea da, eta horrela jendeak gure podcasta gomendatuko, eta beste batzuna. Ditzen? Ba. Beti
egon izan gara hor. Beste izen batzuk izan ditugu, modu ezberdinetan erakutsi dugu gure burua, batzuetan talde handiaren parte, berdinen arteko harremanetan, sorginak, txamanak, beste batzuetan ezkutuan, beste mundu posible baten koloreak gordeleku batean kondenatuak. Leize hotz eta ezeetan suaren inguruan, edo hiriko aldirietako auzoetako etxe okupate bateko ballroom festa batean. Askatasun uluen artean, esentzia primigenio batera batzen gaituen dantzan. Existencia de aquí para allá, non teñen nome nin idade, cargan co peso dunha eternidade. Historia garaileek idatzi eman dezuten, baina historia ez da atzera begira miretsi dezakegun artelan bat, izozutako irudi bat. Behin eta berriro mantenu lanak jasaten dituen eraikuntza bat baizik, pentsamendu hegemonikoa zurrun mantentzen duen egitura, inoiz amaitu ezingo den familia sakratua. Beste hon historia, santuak ez garen ona, deabru ona, zatitan puskatua, baztertua eta ezkutatua izan da, nagusia den pentseren dartzeko. Gaurkoan, eskutik eraman nahi zaituztegu kristal hautsi horien islan atzera behiratzera. Irudi osoa ezingo du gozatu, baina argizpiak jarritu ditzakegu beste mundu posibleak izan direla bai izatzeko. Arrinco chofío cos dentes, o deixo aquí ben atado. Temos na man 3 claveles e todos están afiados. Arrinco chofío cas uñas e acabo ca sorte do parvo. Piden revanchas amigas e o meu cora non é tan brando. Medimos cas mans cada paso, quedas nesta terra coidado. Na erva que abonen teus osos, ei parir flores do campo. Diante de nos pasan todos, imos curadas de espanto. Deuses heroes bandidos. Ia ba, dakizunez, hau deabruaren bigarren atala da, hortaz ez gea asko luzatuko kartaren esanaian, horretarako aurreko atalera joan eta bertan topatuko dezue. Baina agian, esatea hori, deabruaren irudi bat daukagula atzean, hau ez da Rider Waite Smithen barajakoa, baizik eta hau da Dismayed Heart barajakoa, asko erabiltzen dugu baraja bat, eta bertan agertzen da deabru arpei edo burua duen izaki bat, goiko partean gizaki gorputza eta oinak eta hankak, kasunetan berriz ere, hauntzaren Eta nolabete hau da akerta gizaki arteko irudi bat, ez? Mixtura bat, nahasketa bat. Ezaguna iten zaiguna. Guztiz? Ikusi izan dugu, toki bat Euskal Herrian bertan akerbeltz, ezaguna, ez da Euskal Herrian bakarrik ikusi den zerbait, ikusiko dugu bezala Europa guztian nahiko zabaldua zegoen irudi bat zen, Greziako eta Erromako imperio hiriestatu eta hoiek guztiak ez beren ikuskera zabaldu aurretik existitzen zen irudi batzen jada, eta haiek ere bazuten kultura, lehenagoko kulturetatik hartuta. Horea, bai. Deabru aurrokan ikusi genuen bazuela lotura tentazioarekin eta aitzalarekin eta gauza guzti hauekin, baina badu ere karta honek beste esan nahi bat, hain zuzen ere irudi kultural erlijioso honekin lotua dagona nolabait esateko, historia bat baitu. Izan ere, kulturalki, sozialki edo egitura hegemonikoen bitartez baztertutako praktikak, sareak eta sinismenak simbolizatu ditzake karta honek. Horea, nahi guztan zete karta honen esanea, aurrekoan epatu genuen bezala, batez ere, ingeru eroriaren horretan, hau da, honek erakutsiko dizu, horren ikusgarria ez den mundu, beste mundu hori, eta orduan aukerak sortuko zizu baita ere bestera bateko bizimoduk sortu alizateko, eta ez bakarrikan bide okerretikan seitza duten, ez, nola daite bakoitzaren autosun txikitara dikoazten bideak, baizik eta beste bide batzuk ez dienak izan, ametxek esan du moduan, bide onartuak eta hegemonikoak. Deaburruaz edo demonioaz gauditzen zeten, zer da demonioa? Osea, eta hortako igual, interesantena da etimologiara jotzea. Bai, hemen, horrengatik karta hau da interesgarri ez, ikusten dugun irudia hau, akerbeltzaren irudia, erlijio kristauan gaizkia bide ez, ankerra jarraitzeko irudia zen, baina hain zuzen ere beste kultura batzuetatik hartu zuen, eta beste kultura guzti hauetan ez zeukan esan nahi negatiboa hau, ez zen oposizio bat sortzeko, etxeitasun bat sortzeko. Bai. Eta etimologian argi eta garbi ikusi daiteke, demonio hitza, gazteleraz oso argi ikusten dugu ez, demonioa daimon, Greziako hitzetik datorrela, bere garaiko Grezia, eta daimon, Grezia horretan esan nahi zuena zen, arimatxo bat zen. Jainkoaren maila baino basua gozteukan arima bat, hemen autore batzuk esaten dutena da, jainkoak zirela,
Greziara beranduago iritsi ziren ja kultura militarista batzuk, eta lehenagoztik zeuden naturarekin lotutako espiritu hauek zirela daimonak, ez jainko, olimpoko jainkoak, baizik eta beste espiritu mota batzuk. Vale. Nei honekin gogoratzen dit, ja gaur egun saga bat bihurtu den eta baitare seri bat den, liburu saga bat eta baitare seri bat da. Eta bere momentuan saiatu ziren egiten pelikula saga bat. Hasi ziren, baina bakizu ponztu egin zutela, ez zulako rekaudazio honik izan. Bai, ez zuten Arten zen Nicole Kidman beste. Batzutan ez zuten lortzen espero dutena bezain beste. Karo, hori da, asuntoa. Eta saga hau da Philip Pullmanen La Brújula Dorada. Espainolez horrela dena. Eta justu personaiek, hortaz dijoa, de hecho, hautsa zitzeiteute, eta hautsa, nolabait daimonioak dituzte, ez? Daimonio. Nik ingelesez irakurri ditut, bakatu, eta daimon da. Orduan, suposatzen du daimon izango dela. Bai, daimona dia, eta justu dia personaje horiek hau da, kasontan daimon hau dator jainkoen mundura, eta ikusez nietez daizzer, baina saga honetan di ikusgarrik, eta bakoitzak dauka bat. Eta aurra zanean, daimon horrek ditu hainbat eta hainbat itxura, eta benera bezara pasa eta gero, da zure, nola dizte, helduaroko fasera gerturatzen zuen inean, edo baitare uste lotzen dela batez ere sexualitatearekin, hau da, ez, bihurtzen zanean erreproduktiboa, eta orduan ja helduago bihurtzen zea, orduan zure daimona egonkortu egiten da. Eta horren ikuran dijoa, zer gertatzen den aurrekin, eta ez, oso interesantea da, eta oso politia da, baitare, bai seria eta baitare libura batez ere. Greziera jota berriro. Bai. Daimon espiritu hau izango litzateke arimatxo bat pertsona bakoitzari lotua dagoena, ez? Orduan, pertsona bakoitza daimon bat dauka, eta bana ezina da. Pertsona horri lotua dago, izan daiteke guardako aingeru bat bezala, kanpoan dago norbait, edo gure barnean, berriro autoraren arabera, desberdin ulertzen zuten. Vale. Esaten zen, jainkoen eta pertsonen arteko bitartekaria zela, ez? Eta orduan, grekoen arabera, gure arimaren nahiaren ordezkariak dira. Kuriosoa da, justo gaine aurreko atalean Jung aipatu genuen, eta Jungek, arketipo bezala, daimonaren irudiare asko landu zuen Greziako mitologia erabiliz. Hau, zabalo ezagutu pixko bat? Bai. Jungek esaten zuena zen, inkontzientian dugun indar eraldatzaile bat dela, eta orduan izango litzatekera gure barnea hotxa benetan ez aurrera egitera bultzatzen gaituen edo purua kakotxartean uler dezagun. Bai. Bide irakusten dizuna nola baita esateko. Orduan, iten duna da inkontzientearen eta kontzientearen arteko komunikazio lan bat. Zergatik hartzen du daimonaren irudia, hau ze Greziako kulturan, arimatxo honen interes nagusia izango litzateke bultzatzea. Gure arimaren helburuak bete ditzagun eta benetan betetzen gaituen hori egitera bideratzen gaitu, ez? Orduan, ez da gaur egun ikusten dugun bezala, ez, gauzak berez onak edo txarrak, baizik eta interes hori zuen, eta izan ziteken onbera edo mingarria. Eta zerrekin dauka, zer dela eta izan daiteke onbera edo mingarria, hain zuzen ere, egoarekin bat egiten zuen edo ez zuen egiten. Hemen metafora bat Euge aipatuko dut berriro ere. Nor da Euge? Jadagoniko. Eta metafora bat erabiltzen du ezkurra eta aritzaren metafora. Orduan, ezkurrak bere baitan badu gaitasun aritza bilakatzeko. Eta daimonak nahi duna da ezkur horrek aritz izatera iristea. Benetan handi egitea eta aritza izatea. Orduan, ezkurrak beste edo zer egiten baldin badu lurrera joan eta ernaltzeko bidea hastea ez den beste edo zer egiten baldin badu, daimonak bere komunikatzeko modua, ez daukanez hizkuntzarik, ez daukanez ez gure baitan dagoen zerbaiten ez, egingo duena da, alduen bezala, koska egin, arramazka, zu jakin ezazun hortik ez dela, ez? Orduan, hor izango litzateke mingarria, pino da bere modua esateko hizkuntzari gabe, hortik ez jun hau da inbertzuna, bai? Eta orduan, ez, gure bizitzan izango litzateke, ahi baldin bazea betetzen ez zaitun zerbait egiten, gaizkilo egitea, ansiedadea izatea, gauza somatizatutako gauzak ere ez, gustora ezaten toki batean, patian dituzu azaleko arazoak, dermatitisa, zistitisa ere bai, izaten da baitare. Horrelako gauzak ez, orduan, hoi izango litzateke, beraiek simbolizatzen zuten daimonaren bidez, ez, daimonak ari zaizu esaten, eraso hauen bitartez, hortik ez dela. Oso interesantea dau, eta gaina, esatea oso zaila izaten dela, azotan ez, buruan dagozunaren beste zara, eta leheno justo etxean itzeten aritu hortaz, ez, nola azotan den ahots bat behin topatzen dezunean jarraitzen igual ez dena horren zaila, gauza mingarek egin da ere ez, edo gauza zailak egin behar baitu zurez topatzen zunean ez da horren zaila seitzea, baina topatu bitarten da super zaila, zeren dituzu barruan hainbat eta hainbat ahots, edo hainbat eta hainbat ideia kontra jarri gaina askotan, eta ez, askotan nire ertzako adibidez,
terapiara juteko arrazitakoa izan dago, hostia, ez dakit zer egin ere izarekin. Albumeko zean bezala. Ere bizitzakin. Hori da, eta ondo dago ez jakitea, baina baita ere batzutan ondo ez jakite hori bihurtzen denean ez erosotasun bat edo inkluso aremin batean, da gauza preocupante bat. Eta nik uste izan zait, askotan topatzea, como uste ezin da nire hotxa. Eta orain ere hortan abirez, como bilatzen, daude hainbat eta hainbat input externo sozial izan behar zenuan inguruan, edo egin beharko zenuken inguruan, edo izan behar dien, jo ez, sozialki izan martzea, ez, erabat exitosoa, edo ez, egin martuz ez da izan bat plan, eta... Autoriposatu ere izan daiteke. Guziz, eta baina uste dut hori dela gaur egungo, ez, garaipenaren zeinua, da, izatea exitosoa sozialki, beti izan da, baina hori ez, lagun asko izatea, plan asko egitea denbora guztian, jende asko ezagutzea, jende guztiak zumaitatzea, eta hori ez, askotan da, como kanpoko inposiketa guzti horiek, baten igual ezatu zenen batzuk nahi dezun horrekin, eta esatea, hostia, igual horri eutxiko jot, ez nahi, igual exito eredu horrek jarri segi ez, eta hori litzake daimona. Bai, horrengatik, hainbeste apreziatzen zuten irudi hau, Grezian, izan daitekelako modu bat, ez, zuk zure mezua, zuri ongi egiten zuten mezuak ongi ulertzeko, ez, jakitea ez, daimon honen interesak zeintzu dien zure interesak dilako azken finean, eta zuk esaten zen ahots asko izan ditzakezu, eta ez badakizu benetan desberdintzen, eta ez baduzu lanketa hori egiten, denek volumen berdina baldin baduten nola baita esateko, izan ezakezuna kriston zarata, eta ezakizu zein den zure daimonaren ahotsa, eta zeintzu dien beste ahotsak. Claro, da egote gau pasaz rabe batean, gehiago amarretan, eta esatea ez zentzuak honek, eta ezakizu zein, etxajun, gehatu, azien da, beste lata bat, eta... Orduan kristautasunarekin noski, zuk zure ez, barneko ahotsa jarraitzea, eta hartaldearekin batez egitea, eta apurtzea, zerbait oso gaitzesgarritzat hartu zen putxio hau iaia, bai, ez dakit, hau haintxe bertan asmatzen nahi naiz, baina ez dakit posesioak eta dena mendikan etorriko dien kontzeptu hau, ez, demonilua barruan izatea, bai, nondik garatuko litzateken, hau guztia, kontua da, demonio hitza eta bere konotazio negatibo guztia datorla berez, jatorrian daimon izakitxo honen jatorria duela. Bai, ez esan? Besterik gani nuen esan tarotean daimona... hori segun. Bale, bapota. Hori, tarotean daimona topatezakula bikartetan. Eta jaurreko saiometara ikusi genuen, bikartak kontra jarri ditu, eta oso antzekoa dira, ez? Jarri igual aurreko zea hundia. Hori, hemen ikusi ditugu, ez? 6. karta dela maitaleak, eta 15. karta dela... demonioa. Eta ikustituguna da egituraz oso antzekoa diala, bai, eta topatu ditzakeula pertsonei igualak. Es más, es que da movida, porque da osotasunaren ideiara itzuliz, da karta berdina, izatez. Karta berdina da. Lo único argia eta ilunaren arteko dikotomia horretan, edo ez, oposaketa horretan. Basikamente, zeren hemen dekagu aingeru bat, bestean dekagu deabru bat, baina baitara aingeru eta deabruak osatuko luke batasuna, eta bi alde horiek, ez. Beran ditu bi personaje horiek, izten emakume, lotuak, bestean daude lotu gabe, tal idea, sei. Bai, kontua azkenian, bai ez, bata bestiran ispilu diela. Hau lehenago etzen tarotean hola idurudikatzen, baina Ryder eta Smithek oso ongi jakin izan zuten ez, bi karta hauek daukaten konexioa azaleratzen. Orduan, kuriositate bezala bukatuko honekin ja, eta jarretuko du aurrera, baina jakin dezazuen, kandela iputzitea gure urte betetzetan, daimonarekin lotura duela, beste kultura batzutan ere egiten zen, eta honek esan dezakeena da ere lehenoko Europan ez, kultura hauetan, bazegoela horrelako ez, sinismen zabaldu bat, edo etzela bakarrik Grezian ikusten, baina kandela iputze egiten zen daimon honi eskatzeko ez, jarrai jarrai zezan gu gidatzen. Eta hortik ez, errito horretatik handator gaur egun urte betetzetan kandela iputzitea. Zebale ja, asko uzazait.
Bueno, esan bezala, gaur gatoz liburu batekin izena duna Brujería y contracultura gay, una visión radical de la civilización occidental y de algunas de las personas que han tratado de destruirla. Interesantea da, Arthur Evansek idatzi zuen 1918an, eta liburu honetan jasotzen dira besteak beste historian zehar, eta batez ere mendebaldeko historian zehar, egon dian disidentzien historiak. Besteak beste disidentzia askorena. Asko eta askorena, oso ezagun izango ditugu batzuk, beste batzuk ez, baina nostra. Oso liburu ederra. Orduan entzule maiteak, bai, apuntatu gomendio bada. Bada gomendio bat. Batez ere, hori ez, gai sexu esapen bezala ulertzen zen garaiotan, transmaribioio bezala, pertsona guzti hauen emantzipazio saiakerak jasotzen dira, batzuk lortu omen zuten, beste batzuk ez, batzuk simbolikoagoak dira, eta ez horren personalak, eta simboloiek baitare iaia gaur daño iraun dute, batzuk esan dute tarotean ere topa ditzakegula, hainbat simbolo, ni gero voltak egun naiz, fauno adibidez, edo ez, adarduna ezote den baitare de aurrua, ezote dagoen hemen ez zuten, baita nola baite simbolizatu ez. Agian, bueno, sarreratxo hori Arthur Evansek egiten duen irakurriko aldarria, esango dugu. Irakurriko dugu. Bai, tendu pixkat, deklaración de intenciones bat, hasieran eta argi eta garbi izten du, hau, akademian, unibertsitate munduan gerorago landu den teoria ja sendo bat izan da, baina ikusten dugu hemen ere bazuela ikerlari batzuk disidenteak, ja zalantzan jartzen zutera pixkatez, zientziaren objetibotasun hau. Bai, eta igual baita esatea garai honetan, bigarren latu feministaren garai honetan, ez, apixat ardioa, baina, bueno, erdian igual, esango du, hortikan harrapatzen dula, baitere ematen zela, nola ete lurrongarritu bat zalantzan hasteko jartzen metodologiak, zientzia, disiplina desberdin arteko metodologiak, ez. Orduan, beak sarreran esaten duna da, aldez aurretik ja argita garbi uzten du, eta esaten du, historialariek kontakizunetik uzten dituzten gauzak registratzeko saiakera bat da liburu hau. Alde bakarrekoa da, biktimez kezkatuago dagoelako eta ez agintari ez. Subjektiboa da, nire emozio eta balio iritziak islatzen baititu. Hautazkoa da, selekzio bat egin baitut. Dena den, liburu hau, beste edozein obra historiko bezain erreala da. Historia lan guztiak alde bakarrekoak, subjektiboak eta hautazkoak baitira. Benetako faltsukeria estaltzea da, hain zuzen ere, ustezko objektibitate batez atonduz. Eske da brutísimo, bueno, hau da dona jarauik gero pentsamendu kokatu edo ez, conocimientos situados kontzeptu hori landuko duena, baina berai ja atorra esatera, hainbat egi eta da zuzen egiazkoagoa dela esatea norden egiten duena ikerketa hori ez. Hori gaur egun gero ez da ohikoagoa da, lekuetan ikustea, batez ere gizarte zientzietan. Seguntza disiplinetan. Claro, gizarte zientzietan, eta batez ere antropologian adibidez, hori asko ikusten den zerbait da, eta hori benetan bai ematen dizu aukera bat, irakurtzen zabiltzan hori hobetuko katolizateko eta jakiteko nondikan sortzen ari den ezagutza hori ez. Eta hau interesantea da, osea, zientziaren oinarrietan dagon, zientziaren metodologiaren oinarrien dagon zerbait da behin-behinekotasuna, eta behin-behinekotasun hori berresten dizu, esaten dizunean norbaitek norden tanduikan egiten dian, ez? Zientzian beti esan digutena da, esan digutena daukagun ideia, esan izan dutelako, da, gugoa zela ez, gauza bat behatzera, eta aurkitzen dugula ja bertan hor zegon zerbait, eta horrela zena betidanik. Eta zientzia arkitekturalan bada. Eraiki egiten da, gauza batzuk aukera hautatzen dira, beste batzuk kendu, eta puntuak konektatzen dira gauza bat kontatzeko. Hori batez ere gizarte zientzietan ere bai, gero zientziako gogorretan zailagoa dela ikustea horren erraz hautematen ez dien intuizioak edo horren erraz hautematen ez dien subjektibotasunak. Baina egon badaude ere bai. Hau da, eta hori medikuntzan dela zientzia gogor bat, ez? Emoziotika nola daite urrundua edo aldendua edo, ez? Argiki banatu dena, hori medikuntzan argitarro ikusten da, zer den patologia eta zer ez den patologia hori erabaki egiten da komite desberdinen inguruan. Eta dauden teoria eta dauden batez ere begirada politikoen arabera. Zeren bestela ezin genuke ulertu 1991 urtera arte homosexualitatea patologia bat izatea, edo 20. mendean sartura arte transexualitatea ere bai izatea patologia bat. Hortaz, lehenengo kritikatxoa, edo lehenengo kritika edo arantzatxoa zuzenan zientzia disiplinari eta kasunetan historiografiari. Zer historiografia da, gu daukagun gure buruak ulertzeko, edo gure
gure eratortasunaren edo ez devenir honen kontu guzti ulertzeko forma bat, eta karo, ematen du hori dela objektiboa eta beti izan dela horrela, baina beti izan da ez, historia garaileek zea idazten dutela, eta zapalduek martela historia horien hartu eta punto. Bai. Eta lanketa horretan ere gauza asko kanpoan uzten dira, ez orduan Evans egiten duena dare bai kontatu diguten historia hau zalantzan jarri eta gezurra hauen inguruko berrikusketa bat egin. Badaude beste liburu batzuk ere gomendatu nahi ditugunak, badago Leslie Feinbergen Borrokalari transgeneroak liburua euskeraz itzulia dago bai. Katakraken, eta berak egin zuen adibidez Ipar Amerikako konkistatzaileen aurreko kulturen inguruko ikerketa bat, eta han bazegoen ez, generoaren inguruko beste ikuspegi askoz ere anitzago bat, eta bizpiritu deitzen dira ez kako txartean ez gizon ez emakume ziren persona guztiak, eta adibidez ez digute kontatu beste gauza guztien artean konkista garaian pertsona hauen kontrako sarraski eta violentzia oso espezifiko eta potente bat egon zela ez. Genozidioa. Daukatenek bideoa jarrita ikus dezakete argazki bat 1594koa, Theodor de Brirenek grabatutakoa, eta hemen ikusten da nola zakurrak erabiltzen zituzten natibo bi espirituak akabatzeko. Bai. Orduan askotan ere bada, eta hau queer pedagogietatik esaten da ez jakintasuna politikoa dela, ez dela gauza bat ezakit eta da ez dudalako aukera izan, baizik eta gauza batzuk kanpoan uzten dira ezagutza mota bat ez lehenesteko eta egitura mota bat lehenesteko. Bai, eta honekin bizpiruten kontuarekin como parea kontutxo gehitu nahiko nituzke bat nola hautatzen zen, ez? Bizpirituen kultura honetan zu jaio berritan edo jaio eta segituan denbora batera etzenekan generorik eta itentzen nun hautaketa bat objektuekin. Hori beti kontua izan da, ez? Ze hartzen duzu arkua edo ari egiteko zeatra mankula, eta horren arabera esten zizuten, zer ez du jabazen espiritu bat, ez? Zure barruan sartu zen espiritu bat. Eta interesantea da baita ere kontu guzti hau, zeren garamatza pentsatzera generoa eraikuntza dela gu orain konturatua mendebaldeko jendartea, baina beste kultura askotan, bestera askotara eraiki edo planteatu, kontzeptualizatu bizizan duten generoa eta konturatzeko hori ez, kasu honetan, kultura honetan ze behin-behinekotasun eta inkluso ze mutazio gaitasun daukan generoak. Eta bukatzeko esatea bi espirituak normalen izaten zela xamanak. Ere bai. Eta beraien estatusa, garrantzizko estatusa zeukaten kulturaren barruan. Gerora, antropologo eta ikerlariek gaitzetxe egin duten askotan, esan ez burra egiten zitzaiela, zer, eta Leslie Feinbergek oso ongi esplikatzen du nola alde batetik mendebaleko kulturaren kutsadurak sortu izan alduen hori guztia, eta bestetik ere, noski, esesgo oso argi bat zegoela, ze igual, beraientzako burla egiteko modu hori ere beste talde batzurekin erabiltzen zen, eta zen kolektiboaren parte sentitzeko tresna bat, baina beti gaude behiatzen, hauek ezin dute benetan hain onartuak egon, bai? Eta etxen bukatzeko gozatxo bat, dela, limitaren kontu. Oste, gure jendartan, oinarritzen dela asko, kategoria itxietan, batez ere, hori ez, eta definitze horretan. Eta justu, hauetan, kultura hauetan, Ipar Amerikako indigena hauen kasuan, denak ez zituzten bizpirituak, baina kasuntan bizpirituen kultura bat zegoen, esatea, zalantza, ze nola egituran bertan onartzen zen, gure jendartan onartzen ez den hori dela zalantza, eta ez betia como, bueno, A ala B, baina zalantza eta erabaki egin bako movida, hemen iten da, derrepente gore txinolait eta integratu egiten da, aukerak dituzu eta zuzabe limite horretan zaudelako, agian dituzu bi munduen arteko ateak, eta ez zituzulako ateik zuza xamana. Bagizu, ze hori da lana, azkenean xamanen lana hori da, konektatzea. Bai, da pasada. Eta Arthur Evansek egiten duena da, alderaketaren bidez, erabiltzen ditu ere, Leslie Feinbergek erabiltzen dituna referentziak, baina zeharka gehiago egiten duena da gehiago, Europako kulturak, kultura naturala dituko dituena berak, animistak, dira? Animistak izango lirateke gaur izen zuzenako bezala. Aztertzen ditu ikusteko, patriarkatuaren aurreko beste bizitzeko modu batzuk zeudela, eta ziurrenik ez demostratzen du ez, denboran zehar iraundu dutenak, ez? Kontrakultura bezala edo subkultura bezala. Hemen, aipatu behar dugu ere, matriarkatuaren idealizaziorako arrisku bat egon daitekela, askotan entzun izan dugu Euskal Herrian matriarkatu bat zela, eta emakumeak eta transmaribigoiak enbitzara bilutxik zelaian barna, musika bat zeon bitartean de fondo. Kanta. Ez que hori zen irudia, joder. Hau kontuz, ez? Idealizazionekin kontuz, baina aldi ere uste dut batzutan oso arriskutsua dela katastrofismoaren ideia, azkenean ematen durako ezin dugula gainetik hankendu, ez? Zapalkuntza sexista eta
LGTBI-foboa esango dut, beti egon dela eta beti izango dela, eta kontuz, igual bai egon dira beste aukera posible batzuk, eta berreskuratu ditzakegu gure mesedera. Ez? Bai, eta ero, matekatuaren idearekin ja, eta nabezu segitzen da horrea, da gauza interesante bat, dela, erabilizan denetan teoria bezala, erabilizan da, antropologia mintzate teoria evoluzionista bezala, esanez barbaro egoro batetik zibilizazioa garutzen gala jendarte guztiak, eta prozesu horretan zehar momenturen batean pasatzen gala matriarkatuetatik. Osea, hau da, justifikatzen da horrekin patriarkatua dela sistema hoberena. Eske, eta beti azkenean gertatzen dena da matriarkatua eta kontua erabiltzen dela justifikatu alizateko patriarkatua esateko tutu. Hau da, sistema hoberena. Karo, gertatzen dena da, ez dela horrela, osea, esan matriarkatuak ez ditugu zantzuak, eta ez dakigu, osea, ez daudela baizik, eta ez ditugu zantzuk hori egon alizan da nikan, hau da, egitura oso bat zeinak emakumezkoak zien botere guztia zukatenak ekonomian, sozialean, politikan, familian denean, ez? Hortaz, Bai, berreskuratu gaitu Itziarzigaren hitzak edo Silvia Federitxirenak. Itziarzirak sexual herrian, bere liburuan esaten du, matriarkaturik ez dugu esango dagoenik, ez gara fantasia horretan eroriko, baina Euskal Herrian adibidez inkisizioak horren beste emakume eta sexu genero disidente erail eta violentatu izan edo violentzia erabili izan haien kontra, oso adierazgarria da, hemen bazedulako agian funtzionatzeko modu askiagoak edo mehatxagarriak ziren, sistemarentzako mehatxagarriak ziren beste modu batzuk. Eta horra aipatzen du egoitzeko estudu jaso dula ez, fatxillaren bat, garaio eta horretako fatxillaren bat, gure fatxadia transversalak historian, gure inguruan oso goza politak esaten zituena. Bai, hau da, Kode Kalixtinoa da Kriston Dorengo zortzigarren mendenguran eintzen kodize bat, eta kontatzen du persona baten bidaia erromatikan zehara, Galezina. Finisterra? Santiago. Munduaren bukarara. Bueno, Santiago, porque dakizu dagoela bide bat dela Santiago bidea, ez zer, hainbat bide dituna barretzen duna, kostako bidea, ez zer, bueno, dago bide bat iten eta gurutzatzen ditu Euskal Herriak. Nafarroa gara hortan. Eta karo, orduan, idazten du bere inguruan abertzer, ez? Eta, esate, irakurriko izuet, gaztelera, ala dago, claro, latinez zeon, baina, bueno, itzuli da gaztelera. Eta esaten du esualduren inguruan, Nafarren inguruan, claro. Este pueblo es bárbaro, distinto de todos los demás en costumbres y modos de ser, colmado de maldades, oscuro de color, de aspecto inicuo, depravado, perverso, pérfido, desleal y falso, lujurioso, borracho, en toda suerte de violencias ducho, feroz, silvestre, malvado y réprobo, impío y áspero, cruel y pendenciero. Eta de pixkatados. Nafarrekin eta bai, guztikin bai. Claro, bagea, eta perfidas eta ez, como las tías. Esaten du, claro, me imagino zenbat adjetivo, pendenciero, vale, falta de cualquier virtud y diestro en todos los vicios e inquietudes. Esenik hemengo hitzen erdiek ez dut ulertzen, osea, eta espainola ongi baina ez dut ulertzen, osea, imaginatu nola, osea, tipo bat zeon, como, ez, de alguna forma zeon hor, como sakontzen asuntan, ez? Mine mantzion, igual norbaitek mine mantzion eta horren esantzun saina guztiak inijoa. Bueno, esaten du, parecido de maldad a los jetas y sarracenos. Sarracenekin baitete movida dago, de hecho, el libro hartzen de monture matean, y enemigo de nuestro pueblo galo en todo. Por solo un dinero mata a un navarro o un vasco, si puede un francés. En algunas de sus comarcas, da párrafo bat, en algunas de sus comarcas, sobre todo en Vizcaya y Álava, el hombre y la mujer navarros se muestran mutuamente sus vergüenzas, o da genitalak, mientras se calientan. También usan los navarros de las bestias en impuros ayuntamientos, pues se dice que el navarro cuelga un candado en las ancas de su mula y de su yegua. Usan los navarros para que nadie se le acerque sino él mismo. También besa lujuriosamente el sexo de la mujer y de la mula, por lo cual los navarros han de ser censurados por todos los discretos. Sin embargo, se les considera buenos en batalla campal, malos en el asalto de castillos, justos en el pago de diezmos y asiduos en las ofrendas de los altares. Pues cada día, al ir los navarros a la iglesia, hacen una ofrenda a Dios, o de pan, vino o trigo, o de algún otro producto. Siempre que un navarro o un vasco va de camino, se cuelga del cuello un cuerno, como los cazadores, y lleva en sus manos, según costumbre, 2 o 3 dardos que llaman azconas. Al entrar y salir de casa, silba como un milano, y cuando estando escondido en lugares apartados o solitarios para robar, desea llamar silenciosamente a sus compañeros, o canta a la manera del búho, o aúlla igual que un lobo. Esto, pues, es
Bai, gauza, hemen ez dago ez aipatzen, baina esaten den gauzetako bat ere da, adibidez, txerrilla bezala gainera, ez dakit ze erabiltzen duen, ze metafora espeziista erabiltzen duen, esateko denek mai berdinan jaten zutela baserrian edo, bai neskamiek, bai familiakideek eta bar, eta hemen nik kuriositate bat daukat, ze hau, zuk bazenekien hizkuntzan ere islatzen dela? Goitz. Bai. Ai, topatuet, no esaten justo hori. Ustedes esaten? Justo zuk esan zuna. Vale, esaten du, comen, beben y visten puercamente, o zerrilla bezala. Pues toda la familia de una casa navarra, tanto el siervo como el señor, lo mismo la sierva que la señora, suelen comer todo el alimento mezclado al mismo tiempo en una cazuela, no con cucharas sino con las manos, y suelen beber por un vaso. Si los vieras comer, los tomarías por perros o cerdos comiendo. Y si los oyeses hablar, te recordarían el ladrido de los perros, pues su lengua es completamente bárbara. A Dios le llaman urcía, la mar a Dios, guzti hori. Bai, hau da. Orduan, hemen, hizkuntzan, ezakit badakizuen, eta nahi oso kurioso iruditzen zait, euskeraz, zu pertsona, hau da, bigarren singularra gaur egun, bere garaian, plurala zen. Hau da, zuek, gaur egun esan dugun zuek, leheno zen zu. Nik hau ez dekin. Eta hizkuntzan islatu ikusi dezakegu, hain zuzen ere, zu deklinatzen den moduan, hau hizkuntza, osea, euskaldun berriak zaretenok, eta euskera beranduago ikasi duzuenok, edo euskera maialtua duzuenok, eta badakizuenok, pertsonak sailkatzen ditugunean, egiten dugu ni, i, ura, gu, zu, zuek, haiek. Adibidez, nik esaten dut ni nabil, eta i, abil. Bai? Egituraldetik, berdina da ez, adatzen dena da, ikaren a, eta niren na. Bai? Pluralean gu gabiltza, zu zabiltza. Egitura berdina da, pluralaren markak ditu askotan zuk. Zer gertatzen da, eta hau da, nei ezakitze puntura arte hau den teoria bat, edo benetan baieztatua da hon. Horrekin guaztan, baina beste kulturen influentziaz, kultura imperialisten eta militaristen egin influentziaz, jerarkiak egin bertzien, eta hemen esaten duena ez zegon jerarkiarik, denak berdin zuzentzen ziren bata besteari, sortu behartzen jerarkia hau, eta zintzen berdin zuzendu, zehaiez, familiako kidei, zu baino gainetik zegoen norbaiti, zu baino azpiagotik zegoen norbaiti, eta orduan zu bihurtu zen norbaiti formalki deitzeko adiera bat. Eta hortik beranduago sortu zen zuek plural bezala. Eta zuek ikusten baldin badugu askotan da, zuren egitura berdina, baina txertatzen zaizkio pluralaren markak. Adibidez, zu ikusi zaituzte, baina zuek ikusi zaituzte te. Bai, horrengatik ditugu horrelako partxezituak edo pieza berriak beranduago txertatuta hau bilakatu zelako. Besterik gabe anekdotatxo bezala. Anekdota honekin, urrengo partera guazta ja, erdi bukatzen, 20 minututxo ditugu bukatzeko. Arthur Evansek Europako kultura naturalez hitz egiten digu, edo animistak, goitzik esplikatu dezake zergatik esaten dugun animista. Animista dia, kultura zuzentzuek, hain sinismenak oinarritze dituzte, naturan topatzitugun enteetan. Gero, erligio teistak, politeistak eta monoteistak, zinizute jainko inkorporeoetan ez, berez, garrezean uste duten bat zeugutela gorputz bat, baina ez di ikusten ez daude horrez, eta ez dia naturarekin zuzen lotzen dian izaki, baina kasuntan animistak badia, osea, animistak zinizute erreka badaukala harima bat, edo harri batek, edo zuaitzak, edo animalik badituzela harimak ez, eta hori, eta deitzen dionean Arthur
Artur Ebansek erlijio naturalak, Kultura, edo gizarte. Osa, kultura hori da, kultura gizarte naturala da justu hori da, siniste dutela arima daudela leku guztietan, eta hortik baitare, pues, gero ja personifikatzen dira ipotxetan, edo incluso are zeatan amandretan, talako guztetan. Behan, guk, osea, euskal kulturak elkarbizituela, hainbat eta hainbat sinismen batera. Hoi da, Artur Ebansek esplikatzen duena, ez nola horrengatik ere greziar kultura edo kultura erromatarretan aurkitu ditzakegu ez, jainko animistak hibrido bat delako. Hau da, esplikatzen du ez, bueno, juten da brontze gara iraino, Kristo aurretik 5000 urtea. Gaur egun bada modu bat esateko Kristo aurretik esan berrian. Bai, gure garaia du, antes, osea, bai, esan da de nuestra era, esan da gazteleraz. Hoi da. Gure garai, osea... Bueno, Kristo sentitzen dugu. Kontua da, garai horretan genitula kultura animistak Europan, orokorrean zabalduta, eta balio oso partekatuak zituztenak, edo simbologia oso partekatuak zituztenak. Eta badakigu, gaur egun arte iritsi zaizkigun evidentzien bitartez, bazituztela jainko bisexualak, errito bisexualak, eta, bueno, egoitzek esan bezala, jaten zituzten animaliekin identifikatzen ziren, gurtzen zituzten, beraien portaerak eta jokamoldeak ez, hartzen zituzten, eta horrengatik ditugu ez, akerrebeltz edo jainkoetan ere ikusten ziren animalien ezaugarriak nolabait esateko. Kristo horretik 1500 urtean, zeltak iristen dira Europara ekialdetik, eta hauek bai dira ja militaristak eta patriarkalagoak. Naiz eta guk beste irudi bat daukagun, ez? Gertatzen dena da, nasketa handi bat sortu zela, ez? Iritsi ziren Europako lehenagoko kultura naturaletara edo kultura animistetara, eta orduan bi kulturen arteko nasketa bat gertatu zen, bai? Eta nasketa honetan emakumeko haindik botere handia lortu zuten, eta baituzte ere estatus privilegiatuak eta toki gauza desberdinetan ikusi daiteke. Orduan, tribu txiki hauek, lehenago zuen brontzearoko tribu txiki hauek matrilinealak ziren. Eta... Matrilinealak igual esplikatu. Zer den. Matrilineala da, zea kultura batean oinordetza transmititzen denean emakumeen bitartez. Da, ametxe eta biok demautu ditugula bost alaba, bani emakumea nire bitartez, alabari transmituko diot, eta ez semeari, eta alaba horrek jaso ditu gu biok sortu ditugun oinordetzak. Eta etxearen izena ere, bai. Hori da matril lokala eta patril lokala, bai. Behan, linek zetu zeinek zeitzen du linaje eta inkluso izena. Binoaldi berien gertatzen ziren, ere Europa. Bai, diot, baitara separatu. Orduan, gero iristen dira Europara konkistatzaile hauek, zeltak dienak, eta noski Europa guztian zabaltzen dira, dakigun bezala, Turkiatik Iberiar penintsulara, Galiziaraino iristen dira, baita Irlandara, Eskoziara, kultura handian blaitu zuen bertako kultura. Eta orduan gertatzen da, Kristo aurretik 500 urtean ikusi dezakeguna badagola ja kultura zelta bezi birri dau bateratu dela nolabait esateko, eta da konkistatzaileren eta konkistatuen arteko nasketa bat, ez? Orduan, zer mantendu zen kultura naturaletik? Emakumearen estatus altu bat, adibidez, garai horretan dibortzioa existitzen zen, eta bien artean adostutako zerbait zen. Noski ere, mitologia zeltan emakumeen garrantzia oso handia da, eta oso nabarmena da, eta besteak beste, gerraren arte adibidez emakumeen jakintza zela ere aldarrikatzen zen edo esaten zen, pain deitzen zitzaion arte honi, eta adibidez gizonak emakumeek zuzendutako eskoletara juten zien borrokan ikasteko. Emakume hauek ere, gerlari hauek ere aldi berean sorginak ziren, ez? Bazekiten, berdintze belarren inguruan eta herritoen inguruan. Hemen, bolantazo txiki bat, dela, ez da gizu, bikingoen garaian, bikingoen inguruan ikartu denean eta badago ez da gizze realeta, realen nordeko batean, tumuloz osatuko lurralde bat. Eta bere garaian zizen ikartzen, eta zizen induskaketak egiten, eta topatu zizuten gorputzatu bat zegoen tumulu bat zela gigantesko, oso handia esan zen, hemen dago personas importante bat. Iriki zuten, topatu zuten persona bat, armaz inguratua, bizaldi sartu zituzten berekin, eta bere momentuan, 70. berriz ere ikertu zutenean, esan zen, topatu zuten berezigarren mendean, eta esan zuen gare hortan zela munduko ez bikingo eroirik nagusiena. Osea, bera zela como gerlari boteretsuena garaian. 70. markadan, hasi zen hauts kritikorik agertu zen, esan ezagian gerlari hori etzela gizonezkoa, jende guztiak irudi hori sortuzun, eta ez zotik kasurik egin, eta 2008an, egin dia ikerketa sakonak, esmaz, ikertuzun emakumeak eskatu zion beste bi emakumeri, mesedez, ikertu zitzaten ezurrak, baina independienteki esan gabe berak zetopatuzun, eta iruak helduzian leku berdinera dela, kasu horretan, eme baten gorpuzkinaren ezurrak ziela. Hau da, kontun izan,
kontun izatea, itzaiten denean gerlaritaz, aventureroetaz, are bikingoetaz, sortzen zegun lehenengo irudia dela gizon batena, eta bueno, hortzen bat min egin duen bikingoz bezalako seriak, etzakaten horren itxureikan, esetzen lako, asko zein nagoazian, eta bar, eta esatea hori, osea, emakumeak probablemente izan dura, imaginatu ezin ditugun, hainbat eta hainbat paper, rol eta espazio gure aurreko jendarteetan. Bai. Zeltetara bultatuz, homosexualitate ere badakigu praktikaiko bat zela, erromatarrek eta bestelako kulturek egiten zituzten beraien inguruko idazlanetan ikusi dezakegulako aipatzen dutela. Vale. Eta hemen guretzako bereziki aipagarriena da, zelten artean jainko zaharrenak, kultura animistetatik jaso zituztenak, diela alde batetik 3 emakume, erromatarrek matres deitzen zituzten emakume hauek, edo izango ziren kultura naturaleko ama jainkoa izango litzatekena, ez? Vale. Eta denboraren poderioz, 3 emakume hauek maitagarriez, gaztelerazko ada itxura hartu zuten, juntzien estatu zabaltzen olabait esateko edo lausotzen, eta maitagarri bihurtu ziren. Eta hau ikusi dezakegu hizkuntzako arrastoetan adidez galesez, maitagarri deitzen zaio mamau, eta argitagarri datorrez, ama sustraitik. Ados. Orduan, patriarkatu zelta militaristek ekartzituzten jainko berria, ikusi dezakegun bezala Grezian, ez, Olimpoko jainkoak edo horrelakoak, eta hemen gertatu zena zen denboraren poderioz, klase baxuek ohitura zaharrak mantendu zituztela, eta klase altukoek aldiz jainko patriarkaletara bihurtu zirela. Orduan, badago, 3 ama hauen irudia bezain zaharra den beste jainko bat, eta hau da gure akerbeltz, gure adardun jainkoa, eta hau badakigu ere bai, harri arotik barkatu gurtzen zela jainkoa, ez? Eta ikusi dezakeguna da, gaina honen inguruan egiten ziren irudietan sexualitate maskulinoarekin lotura handia zuela, askotan erekzioan zuen zakil bat izan oizuelako, baina gaina zakila gogor zuela irudikatzen zutenean, gizonekin batera irudikatzen zuen, eta honek esaten diguna da, praktika homosexualekin ere lotura bazuela. Hau ere bazen jainko hildakoen zaindaria zen jainkoa, eta lurrazpiko munduarena, ez? Eta hemen ikusi dezakeguna da, leno kulturan argi eta ilunaren arteko lotura zuzena, ez? Ikusten zutela, hau da, iluntasuna izango litzateke lurraren, ez? Barne aldea hor hiltzen garenean hor bukatzen dugu, baina naturaren indarrak ere bizia iluntasun horretatik sortzen du, ez? Ziklizitate hori badago. Horrengatik askotan, aker beltz, ez? Jainko hau beltz bezala irudikatzen zen, baina iluntasunak garai honetan etzeukan inungo konotazio negatiborik. Claro, eske guztiz. Ba, eso es interesantea, hau. Gero baita esatea hori, Anatolian, adibidez, Bai, ez esan berrun deitzen zailare bai ekialde urbila, Oriente Medio da. Bai, hori da, bai, ekialde urbila. Bai, Anatolian sacerdoteak emakumezkoak edo transak izaten ziala, gero baita hemen, igual, esaten dugunen transak edo marikak edo ez, homosexualitatea eta bar, kontuz, hemen esatea homosexualitatea sortzen dela heterosexualitatea baino lehenago, eta dela kontzeptu bat emeretzi garramendekoa, medikuntzati datorrena, eta dela justu patologizatzeko homosexualitatea edo erautik ateratzen dena. Hortaz, hitzekin baitare, eta hitzen garrantziarekin baitare oso adi zeren hitzak ez dira transhistorikoak. Oida, ez direla, hau da, existitu direla hegemonikoak ez diren praktikak historia guztian zehar, eta guk gaur egun pertsona trans bezala ulertzen ditugunak existitzen zirela jalenago, baina ezin dugu trans hitza erabiliz, berez ezin da estrapolatu. Ezin bezala estrapolatu heterosexualitatea. Eta gakoa hau da. Bai? Eta, bueno, hau dena igual, honetan sakontzen du desentetxo, gaztelera menperatzen dezuenentzat, Puto Mikelek oso bideo sakonak ditu, gaina hartzen du justu algoritmoaren kontrako erabaki bat dela ordu bateko bideoak egitea, eta dia bere baitan dokumentalen antzekoak, eta oso tema interesantea dira, oso. Eta justu honetan entzaiten du luz eta zabaltze bera historialaria, eta arkeologoare bai. Eta, bueno, nesatea, ba hori ez, elkialde hurbileko sacerdote hauek trans moduan ikusi ditzakegunak gaur, bere buruak astratu jeluze utzi eta emakumeen adierazpen berak izaten zituztela. Eta hauek Artemis gurtzen zuten erritu homosexualekin, lesbiko zein marikak. Erritu haiek ditugu. Orduan, zegertatzen da erromatarren konkistarekin gurtza hauek ja ezin ziren horren esplizituak egin, eta orduan beste jainko batzuen bitartez gurtzen zituzten, izan daitekela erromatarren Diana jainkoa, ilargiaren jainkoa zena, eta izango litzateke ama jainkoaren irudian nolabait esateko, eta baita ere 3 hau esan dugunez, 3 amak direnak edo matres hauek hartu zuten parka izeneko emakumeen itxurez, ariak mozten zituztenak, bizitzaren ariak mozten zituztenak, eta galegoz moira bezala ezagutzen ditugunak, eta bueno, uste dut ere moira zabaldua dagoela beste hizkuntza batzutan. Incluso galleguan barkatu, grezieran.
Hoxe bea. Hori da. Eta hemen, berdina hauek bukatu zuten maitagarriak izaten, eta hau ingelesez ulertu daiteke, fata da fate, patua izango litzatekena, eta fata horretatik dator feiri ere bai. Eta orduan, maitagarriak bilakatu ziren ere bai, ez? Eta ikusi ezakeguna da gaina, Amajainko honen inguruko gurtza Europa guztian zehar zabaldua zegoela, ez? Eta evidentzia ditugu, bai, Grezian, Italian, Irlandan. Orduan, ere jakin badakigu erlijio kristauaren aurka eginiko erresistentzia nagusietako bat izan zela Amajainkoa defendatzen zutenena, eta hau herritan egiten zen batez ere. Kurioso da, ze kristautasun askotan lotzen dugu errixearekin eta hola, eta bai. Hirian sorturiko erlijioa bada, Claro. eta imperioan. Osea, batez eta ere... imperioan. Bai, imperioen erlijioa zen. Eta herriaren kontrako erlijio bat izan zen aktiboki, horrengatik datozkigu bilano bezalako hitzak, zila bilako pertsonak, herrietako pertsonak. Eta orduan, hauen, Amajainkoa gurtzen zuten pertsonekiko humilazio propaganda oso potenteak egin ziren, eta horrengatik badakigu ere lehen suntxitu ziren santutegiak erlijionetakoak izan zirena, ez zirela. Orduan, juntzen patriarkatu arrotzen, eta gauzak aldatzen juntziren. Orduan, ikusi dezakeguna da, denboraren poderioz, lehenik, Amajainkoa zen, jainko gorena nola baita esateko ez, eta jainkoa darduna edo akerbeltz, Amajainkotik sortu zen edo Amajainkoak, bai da ez, Amajainkoak ezagitar dituzuen, baina ulertzen da. Zer gertatzen da, denbora pasatzen denean, eta kultura militarista hobetatu zenean, beren jainko, nola esan zuleno? Animistak. Personifikatu ezin diren, edo animistak ez diren jainkoekin, gauzak aldatzen direla, ze batian maskulinoa edo militarista edo boterea lehen egin behar da. Eta honek nekane juradoko songi esplikatzen nola Grezian, aurkitu ditzakegunez, zaharragoak diren eskulturetan, eta nola emakumeek daukaten zentralidadea, emakumeak diren bizitza sortzen duten, ezak izan, eta gero batean aurkitzen ditugun, Zeus jainkoak erditzen, batean gizone daukate botere guztia, baita ez, bizitza sortzeko boterea, eta gerora gertatzen dena dare bai, beltzak hartzen dula konotazio negatibo bat, eta pixkanaka badoazela elementu guzti hauek desegiten, ez? Amajainkoaren gurtza hain garrantzitsua zenez, Ama Virginari atxikizitzaizkion Amajainkoaren balio asko, baina baiken duziotena izan zen sexualitatea eta agentziarako gaitasun guztia. Claro. Eta mesortzen da ama eta putaren arteko, edo santu eta putaren arteko dikotomia magikoa, ez? Izan zetezke ama eta santa, edo emagaldu eta puta. Oida. Ez? Eta orduan, Amajainkoa eta Adardun jainkoa gurtzen zituzten personak, pixkanaka klandestinitatean jarretu zituzten behaien praktikak, eta popularki fairy deitzen zitzaien, entzun dugun bezala, pixkanaka maitagarri irudi hartu zutelako ez, jainko hauek, eta hau ingelesean mantendu da irain bezala. Gaur egun uste duia neko arkaikoa dela iraina, baina 1970-1980 erabiltzen zen oraindik fairy maritxuei irain bezala. Zeren, hau gurtzen zituzten sacerdoteak askotan pertsona transak ziren, emakume transak ziren. Bai. Oso ondo, amets, horrein okurritu zaite, zeren gideak segi egiten du, ondo badiretzazu, inkluso honez pentsatzen agien interesantalitzakela egitea Deabroa 3, edo eta Deabroa 4, eta Deabroa 5. Aurrenago igual, ez? Jarraitu berrian, igual sartuko dugu beste karten artean, pum, beste bat. Deabroa 3, eta Deabroa 7. Bai. Bueno, ja, indezako, ikusiko du. Baina, ekarri nahi duzuegu itxiera proposamen moduan, edo, Basaioren hitzaurre bat, justu liburu honetan egiten duna. Brujeria eta gehi kontra kultura liburuan egiten duna. Itzuli balko gunuke liburu hau, euskarara? Agian bai. Ingo deguzea bat, nola ditzen da, Petromatez, nola da? Crowdfunding bat. Crowdfunding bat, liburu itzultzeko agian. Bueno, bereziki, irakurtzen hasi horretik bereziki interesgarria ze, hain justu ez, magiaren aldarria egiten dugu uste dut podcast honetan, eta Brigitte Basaiok egiten duen hemen ere da magiaren aldarri oso indartsu bat. Magia zer den, ez, azalduta, guk bat egiten dugun modu batean. Hori da. Eta berak esaten du, magia berreskuratzea burujabe dela uste izan dugun garun bati azpiratu egon den gorputza berreskuratzea da. Ukigarria eta ukiezina dena berriro elkarrizketan jartzea da magia. Pentsamenduak, intuizioak, sentsazioak eta ondorioak, identitateak eta fluidoak. Gure buruak berreskuratu, gorputz bezala. Gorputz desiragarri, irrikari, intzirika dabilena, eskuzabala, edatzeko gaitasuna duena, zaintzailea, lerdea dariona, izerditsua. Sexua algaraka berreskuratzea, bizitza algaraka, maitasun algaraka. Negarra borborka berreskuratzea, existentzia konbultsio gisa, bilakaera espasmo gisa, emozio gisa. Zirrara nahi izatea, bizitza irrikatu.
irradiatzea, bizia botatzea, bizitzaren irrika bera nahi izatea. Eta bueno, hain justu oso bat egiten dugu bere irakurketa honen, basairen irakurketa honekin, eta baita ere bere testuekin, zeren berak gauza asko inguruan idatzi du, besteak beste hijabaren inguruan, baina baita ditzen du islamisman inguruan eta baita ere maitasun inguruan. Orduan gomendatzen ditugu bere testuak ere bai, eta agian honekin itxieratxo bat emango dugu gorko saio hori, zaizuritzen? Bai, bada garaia. Bada garaia, ez? Bueno, ordu betetxo bagoaz, hoen besterekin, tal. Orduan, bai, nik gogozeratu nahi egiteko beste atal bat, hau izan da kapitulotxo bat, ez da zer izan. Bai, kapitulo eta erdi. Eta erdi, bueno, baitu beste... Ez kapitulo bakarra. Beste horretikan, beste 10. Hortaz, izurren egitzuliko da, liburonetara, bai, interesantea delako, baina gaur uzen nahi zetuztegu abesti bat, apur bat, niretzako liburu honek egiten duna darriekin bat egiten duna edo. Dela, historiatzea denbora guztian daude ertzetan kontrahegemonikoa dian mugimenduak, denbora guztian daude kulturalki dislokazioak sortze dituzten praktikak eta mixtura. Nik ustez, zerbetek iraun badu gaur egun arte da mixtura eman delako, nasketa eman delako, eta horri zentzu berrik eman zezkiolako. Hortaz, gaur proposatu nahi zegoen abestia da Korrika 19 Klika, kanta. Klika ez du? Bai, klika. Abestia hori da. Mademoiselle Fermin Muruza eta Lafurek eginikoa, 19 eta intzuzen, izugarrezko arrautxa sortuzun horregatik ateratzen zelako, eta espero denetik Korrikako abesti batetaz, eta baitare nahasketa egintzulako. Eta odan hor zebiltzan irakasle hegemonikoak agintzen mesedez ikaslei ez entzuteko abestia. Hortaz. Honekin bukatuko dugu ba. Hori da. Mat, 2019 Korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea, motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, Korrika. Tititapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, Korrika, klika. Gure ritmora. Klika, Korrika, klika. Korrika. Beroa, oraingoa, gerokoa, oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lantalan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, Korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika, nire zure gure ritmora. Gure ritmora, amarramat, Fermin nola da, ez aiezu nola da. Gure ritmora, klika, Korrika, klika. Gure ritmora, klika, Korrika, klika. Korrika. Altza eskerreko besoa. Orain altza eskubikoa. Antenak ditugu piztuta. Gure zarea doa Korrika. Euskal planetari da dantzan. Betikoa guri zermoika. Euskara zingo diet zirika. Ikimilikiliklika. Zuaren erritmora itzari bide eman, arbasoen dantza kulturaren gorputzean, Kantabriko brisa bardetako ziertzoa, gure borrokatinko jarraitzeko auskoa, bizarrituko duen matxapestu dadila, herri feminista taskearen alde pizza, lekukoan eskatzari emango dioten, amameka osaltzatu dezatela ozen, aterta sentitzeko, komunikatzen den herri bat eta inoiz aktituko, herri beratik la furia banator Korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure ritmora, nire zure gure ritmora, klika, Korrika, klika. Gure ritmora, klika, Korrika,
Ritornare